Orazionia, Ave Maria Anderia Grazia Oroz Betia, Jainkoaren Amabelien Berak Ordenatuia, Zeru eta Lur Ororen Erregina Dignia, Bekatoren Audokata eta Konfortaria, Ni Zugana Natorkizu Bekatore Handia, Karioki Otoizera Zu Sakistan Balia, Dine Espaniz Aipasera Zure Izen Zanduia, Ez Jitera Aizinera Zeren Bainiz Zatzuia. Misericordias bete ziren andere handia. Enazazule otoi iraiz eta ez menosprezia. Zuk gibela baldidatzu enlatz ama estia, ordu hartan jakiusazut galdu neure buruia. Andat nuzu gauza orotan ni bertute gabia. Oren oroz bekatutan nabiela galduia. Eta beti erratidua noie ardi itzuia, mundu unek aragiak beti engainatuia. Zu baizira grazia ororen ama eta iturburuia, bertute eta on guztien tesorera handia. Egundano bekatutan makulatu gabia, bertutetan segitzeko egidazu grazia. Zutan dago bekatoren remedio guzia, esperantza osagarri eta saluamenduia. Zuk gibela demasuna nola baita galduia, zure gomenduia dena alaberda salbuia. Jainkoak zuri eman dizu protestate handia, haren ama ziren gero ama ere maitia, zeru eta lur orotan duzun hainbat gabalia, zerzu galde baitagizu den konplitu guzia.